COVID-ak zerbait erakutsi baldin badu da osasun gintza arloa ahulduta zegoela lehendik ere. Eta iruditzen zaigu bestalde batetik gobernu honek ez duela ulertu urtetan transizio energetikoa zer den ere eta beste argibide bat niretzako abiadura handiko trena da. Zait Zaldibarko hondamendiak hain zuzen ere erakutsi duela ez zegoela zabortegiaren gainean inolako kontrolik. Eta ez dezuela zentzu horretan ekonomia zirkularra ulertu. Eskerrak eman nahi dizket irakaslei goizetik gauera irauli zutelako bere lan egiteko modua 10.000 profesional gehiago kontratatu beharko liratekeela hezkuntza guztian, guztiaz, hezkuntza sistema guztiaz ari naiz. Iruditzen zait premiazkoa dela zentzu honetan euskara 21. Mendera ekartzea, administrazioa behingoz euskalduntzea, euskararen legea eguneratzea, herri honek izan duen sari industrialak beste krisialdi batzuetatik ateratzeko ere sekulako garrantzia izan duela eta gainera atera gaituela krisioetatik beste herrialde batzuk baino indartsuago eta zentzu horretan politika industrial berri bat begiratu behar diogula, ikerketa eta garapenean aurrera egin behar dugula, guk hartzen dugu legealdirako 1,3 konpromisoa, irakurri dut Euskal Herri Jeltzalearen programan 1,6 edo konpromisoa hartzen dezuela. Urtero, hori da, baina Urkullu jauna aurrekotan 1,5 hartu zen duten eta 1,8 edo geratu zinaten. Orduan, bai, nik dauzkadan datuen arabera, 1,8 dago ikerketa eta garapenean egindako aurrerapena.